Egun hotz guztioi, pizkanaka epeltzen joango garen eguna hemen bildutako guztion berotasuna lagun eta zer esanik ez hemendik haratagoko dauden eskaltzale guzti horien garra gehituta. Eguno, lehendakari jauna, Arabako aldun nagusia, Gasteizko alkatea, agintari jaun Andreok, euskaltzale guztiak eta euskalagintzaren ordezkariak. Mila esker gaurkoan hemen izateagatik. Gaurko ekitaldiaren sarrera modura, Carlos Subijana laukotearen eskutik Ababatxu kale jira entzun dugu. Sarrera alai eta gogo pizgarria gaurko egunak merezi duen bezala. Abenduak 3, Euskararen nazioarteko eguna. Aurten inoiz baino gehiago esan genezake egun handia dela gaurkoa gure hizkuntzarentzat. Mendez mende eta bereziki azken hamarkadotan egin dugun bidearen handia dugulako ospakizun, baina baita ere aurrera begira egiteke dugunaren handia dugulako eginkizun. Gasteiztarrontzat eta arabarrontzat ohore handia da gaurko eguna hemen ospatzea, hiri hau eta lurralde hau euskararen normalizazioaren alde egiten ari diren ahaleginaren eskertza gisa ere hartzen dugulako. Izan ere, Gasteizen eta Araban euskarak azken hamarkada hauetan izan duen bilakaera ikusgarria izan da, elebidunen kopurua hirukoiztu egin da azken 25 urteotan. Bilakaera hori pertsona eta erakunde askori zor zaie eta gaurko egunez gure esker ona adierazi nahi diegu Arabako erakundeekin elkarlanean egindako bideo honen bitartez. Zuek kusita beste jausarik, ez da zerren ikusi. Segaite alegriarik ez da munduan zure parerik. Zure begiok nekusenean bertatin eben ezagutu. Oi, eta ezin zein didala neure bizian gozadu. Ederra ez da? Araba da. Berdea, hotza, sikua, menditsua, laua, gazia, gozoa, bakartia, jendetsua, ongi etorri Lazarragaren lurraldera. Araba lurralde zahar bat da, mendeak aurrera joan ala gaztetu egin dena. Zure eta nire arbasoek beraien marka utzi zuten eta haien testigantzak dira horren lekuko. Antzinatik entzun da euskara Araban. Bertako gizakiek euren artean komunikatzeko erabili izan dute mendeetan zehar. Bestalde, gure lurraldearen kokapen geografikoagatik, hementxetik, iragan dira 11 bisitari eta erromes. Haien testigantzak funtsezkoak suertatu dira, Araban euskara berezko hizkuntza zela agerian uzteko. Hala, lehenengo euskal hiztegia Araban idatzi zen 16. mendean, eta ezinbestekoa da, orduko Arabako euskara ulertu ahal izateko. Une haietan erakundeek, hala nola Arabako aldundiak berebiziko inportantzia izan zuten euskara babesten. Foru eta legeen bitartez jagon zuten euskara. Modu horretan, Arabako eskoletako irakasleak euskal hiztun izan behar zirela zehaztu zuten. Foruak ezabatutakoan ostera, atzerakada azkar bat gertatu zen. Hala ere, orduan, baita geroago ere, euskaltzaleek euskararen alde egiten jarraitu zuten. Gure bidegileei esker, euskarak aurrera egin zuen Araban, eta euren lana ezinbestekoa gertatu zen, gerora jasoko genituen fruituez gozatzeko. Lehenengo herri ekimenari esker, gau eskolak sortu ziren euskarari beste bultzada bat emateko. Hala, katea ez da inoizeten. Sasoi ilun hartan, Arabako lehendabiziko ikastola sortu zuten. Era berean, handik gutxira, aldundiak Araba osoan ikastolak eratzeari ekin zion. Ondoren, euskal erakundeek eskumenak berriro eskuratuta, etengabe aritu dira gure berezko hizkuntza indar berritzen eta euskal hiztunak sortzen. Gaur egun, Arabak
euskararen aintzindaritza lanak egiten segitzen du. Ikerketek diote, ezaguera eta erabilera hazkunderik handiena izan duen lurraldea dela. Eta jakina, bertako bizilagunok euskal hiztun eta eleanitz izateaz harro sentitzen gara. Egin zutelako, egiten dugulako, eta etorkizunean ere euskaraz egingo dugulako. Danak isita dara, ez dut ikusten. Ez gurea, horri. Hemen gora. Gora, Oine, behar du. Esan dizut. Hori danak isita. Gora, hoxe. Gure txanda da, ia. Hola. Esan dizut, Gastizen beti aparkatzeko problemak izaten dila, Iker. Bai. Honek, igandetan ez. Ordu erdiko txekin bueltaka. Zuk errez esatezu kostatzeanakin, porque está caro el subsuelo, Zer subsuelo? El parking, esan. Por favor. Zer. A ver, udaltzaina ibaldakizu ez esan dion. Etorri geha eta, buenos días, agente, ventanilla jetxita. Buenos días, agente. Somos guipuzcoanos, ¿dónde está el tema pa aparcar? El tema pa aparcar, oi, zun unik hasi Bueno, beak errez asko esan du ba, onena autoa lurrazpiko parkinean sartze izango duzue. Claro. Beak estupatu behar da. Ai, ama, ze xurre dan egitan, más xurro que el ayuntamiento. Bai, haizu barkatu. Horrek ikeragarri harritu nau, Zerk? Xurre zehala esate? Ez, lurrazpiko parkinean sartzeko autoa esan ditenen. Ja, eta zen nahi zenun, kailetaton erdi-erdin aparkatzeko esatea? Ez, harritu naizela euskeraz nola inditen udaltzainak. Hoixan nahi. Horrek nondik antzeman du, ni euskalduna nitzala. Claro, zu erderaz entzun da, daukezun azentokin da, zure itxurakin da, eozeinek pentsako loke finlandesa zehala. Bueno, bale, txorak ere dikin. Bueno, gu honea zerta etorri gara. Bai. Euskeran tema honekin konforme gaudela esatea, ezta? Oida, que apoyamos. Hoxe. Eta... Perdona, ¿podemos subir? Subir, Iker, goran gara, ya. Aurkezpenarekin jarraitu. Seitxun, va a ser un segundo, solo. Vale, aurkezpenarekin jarraitu berdet, baina... Ara, honek antzeman du, euskalduna gela. Claro, es que bizka notatzen zaiu. Oye, últimamente está aprendiendo mucha gente vasco aquí en Vitoria, Serio, Bai. Zu zertzea, vitoriana de toda la vida eo arrasatetik etorritako, arroton dan igual galduta gaitxetakon bat. Ni Gasteiztarra. Ara? Bai. Gasteiztarra. Bai. Enun esango. Nik ez, euskara zain ondo iten du, nuk esango. Aizu, barkatu, eske zerbait esan behar deu, eta Bai, momentu bat bakarrik, Seitxun. Atea, papela, atea. Si, ba. Iker, bai, probatuta dare, goizen probatu ditue. Se me oye? Bien. Bueno, belabideko ondo pasata gutxi gaztau, elkartearen izenean, gure atxikimendua, Ondo esan dezu, bai. adierazten diogu euskararen eguneko ekitaldi honi. Bai, para el que no haya entendido, utzi nahi bain lekue, para el que no haya entendido que apoyamos todo esto de euskera y eso. Los de Belabide? Sí, claro, los de Belabide, bai. Bueno, da, eskerrik asko, eta gu beti euskararen alde. Kusten, que euskaldunez, es que barronda maiki, ya está, eskerrik asko. Eskerrik asko. Venga, mi esker. Beno, barkatu etenaldi hau, ikusi duzuen bezala, gero eta herritar gehiago da euskaraz hitz egiteko gai, baina ikusi duzuen bezala ere, oraindik hainbat ohitura eta aurreiritzi gainditzen lana dugu. Erabilera bultzatzea, euskaraz egin ahal izateko baldintzak sortzea eta euskaldunak aktibatzea izango dira datozen urteetako gure eginkizun nagusienak. Gure helburua ez delako bakarrik ahalik eta herritar euskaldun gehien izatea, euskararen normalizazioan aurrera egin eta herritarren hizkuntza hautuak eta eskubideak errespetatuz, euskara ahalik eta herritar gehienek eta ahalik eta gehien erabil dezaten baizik. Bai erakundeek eta bai mugimendu euskaltzaleak fase berri bati ekiteko beharra ikusi dugu. Erabilera ardatz nagusi izango duen aldi berri bat. Eta fase horretarako ilusio eta metodo berriak erantzi nahi dizkiogu orain arte egindako lanari. Hortik sortu da, hain zuzen ere, elkarlanean abiatu nahi den egitasmo hau. Ikus dezagun nolakoa nahi genuken. Euskara jalgiadi plazara esan zuen poetak, eta gu plazan gaude. Plaza askotan gaude. Plazan nahi dugu euskara eta plazan laizaituztegu zuek ere euskaraz.
Baina tira, plaza gehiago behar ditugu, ahots zahar eta berriz beteko diren plaza gehiago. Eta 11 egun iraungo duen ekimen honen helburua Euskararen plaza berritzea denez, 11 plaza bisitatuko ditugu. Bere izena eta izana osatzen duten 11 ezaugarrien letren bi. Bueno, gu aletriaz gatoz, euskeraz gehiago eta jende gehiagokin inguru duguloko pixka gure oiturak aldatuz. Aldaketa. Guk A bat ez, guk bi ekarri ditugu, aniztasuna eta baikortasuna. Euskara guztiona delako eta denok hartuko dugulako parte. Gure helburua ahalik eta herritar gehien inplikatzea da. Eta beti baikortasunetik, egitasmo honek alaia izan behar du, posgarria. Bai horixe. Tira, eta hau guztia nork antolatzen du? Talde antolatzen sendoa behar izaten da. Adostasuna eta giro honean arituko dena. Eta herri bakoitzean 11 partaideko 11 talde osatuko da. Eta hau guztia zetarako? Erabileria bultzatzeko. Euskaraz ondo dakitenekin eta ez dakitenekin gai. Asteko 11 egunez, eta gero-gerokoak. Gu ikasten eta ulertzen pizkanaka, poliki-poliki aurrera. Eta berba da maiaketa. Ulertu dut, aktibazioaren K. Egitasmo denboran daukagun dinamika bat da, erakunde elkarte eta taldeetan iritsiko dena, etorkizuna gure joikoan daukagu, beraz hori erre hau. L, lana baina, elkar lana. Ikusgarria izango da. Euskara ikusgarri eginen dugu plazan eta kalean eta egitasmoa gainera ikus egingo da. Ara, S, letrarik bihurriena. Ekitaldia Euskararen lurralde guztietara hedatuko da. Euskal Herriko herri guztietara. Ipar eta hego, ekialde eta mendebalde. Eta ekimenaren izaera osatzen duten ezaugarrien 11 hitz hauetatik sortzen da Euskaraldia. 11 egunez Euskaraz aritzeko, Euskaraldia. Euskaraldia! Ikusi duzue, Euskaraldia gurean da. Baikortasunez heldu zaigu Euskararen aldeko gure orain arteko langintzan, aldaketak erantzi nahi dituen egitasmoa eta euskalgintzan aro berri baten mezulari izan nahi duena. Euskaraldiak gure ohiko hizkuntza portaerak aldatzeko proposatzen digu. Eta badakigu aldaketa horiek nekezagoak direla modu individualean planteatzen badira. Horregatik, ekimenak talde lana eta elkarlana ditu oinarrian. Eta egoerak eta ezagutza mailak oso anitzak direnez, aldaketak modu mailakatuan egiteko aukera eskainiko da. Norberak ahalduenetik abiatuz, baina euskara erabiltzeko dauden ahalmen guztiak aktibatuz. Egitasmoa Euskal Herri osora zabaldu nahi da, maila guztietako erakundeak eta euskalgintzako eragileak inplikatuz. Euskaraldia Euskal Herriko ahalik eta herri eta txoko gehienetara heldu dadin. Elkarlan honen nondik norakoak eta Euskaraldiaren inguruan dituzten asmo eta ilusioen berri zehatzago emango digute jarraian, Bingen Zupiria, Jaurlaritzako Kultura eta Hizkuntza Politikako sailburuak, eta Elena Alaka, Euskaltzadeen topaguneko presidenteak. Lehendakari, herri agintari eta ordezkariok, jaun-andre euskaltzaleok, egun on guztioi. Joan den azaroaren 23an Euskaraldia ekimena aurkeztu genuen topagunearekin batera. Azaroaren 23. eguna aukeratu genuen. Urtebeteko epean, handik aurrera, egun horretan bertan abiatuko baita Euskararen lurralde osoan, Euskara gehiago erabiltzeko ekimena. Egun gogoangarria izatea nahi genuke. Eta egun handia izatea nahi genuke eraberean datorren urteko abenduaren 3, Euskararen nazioarteko eguna. Bitartean, abenduaren 23tik
azaroaren 23-tik abenduaren 3 bitartean, 11 egun izango ditugu euskarari lotutako inertziak aldatzeko, herriz herri. Euskararen erabilerari astindu bat emateko eta gure hizkuntzaren etorkizuna aldarrikatzeko. Baina 11 egun horiek askozaz gehiago izan daitezke. Urtebete falta da eta bidea hasita dago. Eta urtebete honetan egin dezakeguna funtsezkoa izango da esperientzia berritzaile hau arrakastatsua izan dadin. Hortaz, gaurko eguna ere, bide luze eta oparo horren hasiera da. Bada garaia, badugu aukera bide berriei ateak irekitzeko euskararen erabileraren zabalpenean aurrera egin nahi badugu. Lehen balio zuenak euskararen erabilera sustatzeko gaur ez du balio, eta hasten ari gara bide berri hau emankorra izan daitakilakoan gaude. Maiatzean hitz egin zen lehen aldiz proiektu honetaz, eta ilusio handia nabaritzen dugu harrezkeroztik. Zer esanik ez, ostegunean ofizialki aurkeztu genuenetik. Aurretik daukagun urte honetan zehar ilusio hori elikatzen saiatu behar dugu, zu hori kitzikatu egin behar dugu, ahalik eta hiztun gehiengana hel gaitezen. Nekez egingo du proiektuak aurrera, ez badu euskal jendartean atxikimendua, elkarteena, eragileena, entitateena, erakundeena. Momentuz, 27 erakundek eta entitatek osatu dugu ekimeneko lehen sustatzaile sarea. Bestelako eragilei ere luzatzen diegu hemendik gonbidapena, eskua eta bihotza elkarlanerako. Ilusioa eta elkarlana, horiek dira proiektu honen oinarriak. Eusko Jaurlaritzako kultura eta hizkuntza politika sailak eta euskaltzaleen topaguneak bat egin dugu proiektu honetan, hizkuntza aktibatzeko eraginkorra izango den zerbait egin nahian. Eta elkarlan hori bideratu eginda epe laburrera beste hainbat bidelagun batu direlarik ekitaldi honetara, auzolan honetara. Hauen artean eta nabarmentzeko iruditzen zait, hizkuntza politika, euskararen aldeko hizkuntza politikak euskararen lurralde osoan bultzatzen dituzten herri aginteak. Atxikimendu horri esker, euskararen eremu zabal osoan gauzatu ahal izango da ekimen hau, Aturritik Ebroraino. Proposatzen dugun ekimena, baina, ez da hutsetik abiatuko. Euskal Herri osoan urtebete barru abian ikusiko duguna zenbait herri eta auzotan martxan izan da. Eta ikusi dugu, erabilerarako ingurune sozial, eroso eta behikor berriak sortzen direla aktibazio esperientziei esker. Kasu honetan, proposatzen den esperientzia hoi baino luzeagoa izango da. 11 egun. 11 egun horiek gero askoz ere gehiago izan daitezkeelakoan. Egun horietan, ahobiziak eta belarri prestak biderkatuko dira euskararen eremu zabalean, guztiak ondo identifikatuta. Eta bi aldeek euskararen erabilera albideratu eta areagotuko duen itun bat izango dute oinarri. Lehenengoek euskaraz era aktiboan hitz egiteko apostu egingo dute. Bigarrenek, belarri prestek, ulertzeko gai direnez, euskaraz hitz egiteko gonbita luzatuko diete aurrekoi, nahiz eta erdaraz erantzun. Eta aktibazio esperientziak izan diren tokietan gertatu dena errepikatzen bada, euskararen erabilera nabarmenean areagotuko da, oraingoan Euskal Herri osoan. Ekimenaren helburu nagusia beraz, euskararen erabilera bultzatzea eta ohiturak, hizkuntza ohiturak aldatzea da. Eta lortuko balitz, proiektuaren ondorioak euskaraldia amaitu eta hurrengo egunean bertan ikusi beharko lirateke. Baina euskaraldia zergatik? Ezaguntzan pausu handia eman da. Lortu behar dugu, ezagutzan emandako pausa hori, orain erabileran ematea. Beraz, euskaraldia, errealitate soziolinguistikoak horrela eskatzen duelako. Euskaraldia zergatik? Momentua delako. Batetik, euskaltzaleak modu aktiboan ari direlako herriz herri egitasmoak sortzen eta martxan jartzen. Bestetik, euskararen lurralde ezberdinetako administrazio publikoek ere kezkabera partekatzen dutelako. Tokian, tokiko eraginetik, euskararen eremu osoa salto egiteak indarra emango dio ikuspegi berri honi. Euskaraldia zergatik, erantzukizuna guztiona delako. Ekarpen handia egin dezakete euskara ulertu bai, baina oraindik hitz egiten ez dutenek.
Ekarpen handia egin dezateke baita ere euskararen mundura oraindik etorri ez direnek. Eta entitate mota guztiek ere badute ardura. Hau ez da, bakarrik herritar norbanakoen kontua. Beraz, euskaraldia zergatik. Proposamena indartsua delako, ezaugarri indartsuak dituelako. Erakargarria da, parte hartzailea, egingarria eta progresiboa. Arrazoi horiek bultzatuta prestatu dugu ekimena. Inertziak apurtzeko baliagarria izango delakoan eta elkarrizketa eredu berriak bultzatuko dituelakoan. Herritarrek 2018ko udazkenean hasiko dute euskaraldian izena emateko aukera. Izen ematea 2018ko irailean zabalduko da eta ahobizi zein belarri prest modura parte hartu ahal izango dute. Parte hartu izango dute 16 urtetik gorako herritar guztiek. Parte hartzea erabakitzen duten herritarrei gomendioak ez da prestakuntza eskainiko zaie. Euskararen erabilera erraztuko duen agertoki hori albaitzen duen izan dadin. Orain arteko esperientziek erakutsi digute posible dela aldaketa eragitea. Orain arte erderaz izan diren euskaldunen arteko harremanak euskeraz egin daitezke. Ez ezagunekin lehen harremana euskaraz izateak ondorengo elkarrizketak horretara bideratzen ditu. Euskara ulertzen duten kideekin elkarrizketa elebidunak izan ditzakete herritarrek. Eta bereziki heldu nahi dugu euskara jakin baina erabiltzeko urratsa ematen ez duten herritarrengana. Beraz, ilusioz ekin diogu lanari. Gaur urtebete bukatuko da euskaraldiaren lehen mugarria. Eta urte amaiera horrek ohitura aldaketa baten hasiera izan beharko luke. Horixe da gure helburua. 2018ko abenduaren 4tik aurrera, aurreko 11 egunetan. Eta aurreko urte osoan landutako praktika berri horri eustea. Eta herritarren arteko harremana, euskararen harreman horretan euskararen erabilera areagotzea. Ahalegin bat egitera goaz. Ahalegin hori aurrera pauso nabarmena izan daiteke aurrera begira ongi ateratzen bada. Hori lortzeko baldintzak baditugu. Bidean ikusiko dugu elkar. Eskerrik asko. Mila esker, Zupiria jauna eta Laka anderea. Espero dezagun, esan bezala, Euskaraldi oparoa izatea. Barkatu. Gauza bat bakarrik. Bai, Helen, nik uste ridikulo egin deula, Bai. Ridikulo. Hanka barruaino sartu deu. Ez da nire kulpea izan, Honek nahaztu dudana, ez da nire izan. Nik nahaztu etela. Bai. Aizu, nahi izan zien, Euskararen aldeko ekimen bat zeola hemen. Claro, oida. Eta etortzeko. Bai, ba. Eta nahi Euskaraldia. Ze pentsatu behar, Euskaraldia, el euskera ez da aldia. Qué ridículo. Claro, eta orduan zala, erdaldunak euskeraz, iteko, animatzeko. Qué ridículo, beda, ja, alperri nik bestela euskeraz hasiko nintzen. Bai, etxiker, beda, oin aitzakik ez jarri, oin ez disimulau, jazta. Hankea sartu zu, ez tezu haitu nola esan duen belarri presta hau bizi, kontzeptu hori ulertu ez du, ez? Bai. Jazta, hau beroa, belarrondoko admezido. Qué ridículo, zu. Ez, ni hau bizi kompleto naiz. Nik denda batea sartu, eta nik aurreneko itzapeti euskeraz esangoet. Nola? Ieu? Bez? Eta horna. Eta telefono hartzen detenen, bai? Ze esatezu telefono hartutakon? Bai, eta euskalduna baldin bada, beste alden dauna, areka euskera zingo. Igual da, erdalduna baldin badara zu erdera zentzundakon seitun kontuatukoa, ez etxeala erdalduna. Iker, zuritizu ezer kostatzen telefono hartutakon, edo nobait jasartutakon, kaixo, edo egunon esatea ikas dezaten, ez? Bai, bueno, antxe probengo dugu. Vale. Beira, a ver. Kaixo, egunon, zer modu zaudete? Éxito. Inork ez du ezer esate. Hemen gaude, bi hau bizi kompleto, daudena belarri prestez beteta. Vale. Zinikui beira. A ver, belarri prest izateko, belarrin tamaino baldu garrantzik. Hemen dik pabelloi batzuk ikusten dira, Ez dut ez, belarri prest da, belarriak prest euki berdiela euskera entzuteko. Vale, ulertu dut, baina hortako beharrezko alda txapa bat jartzea. Bueno.
Bai, zeban txapa batzuk atea dituzte, hemen belarri prest, eo ahobizi izango dienak. Nik proposatzen dut, honea proposamen batekin ator, jake hanka sartu deun. Txapan ordez, belarrik gorriz zatik ez ditu pintatzen, ez? Espainek pintatzen dien bezala, belarrike, bai, asko ze erosogoa da. Txirrita, mirrita bezala, Hoi da. A ber, adibidez, txapak neguako ez die erosok. Bueno, igual, peajeak hori, ez da? Peajen zua jatzezea bentanila horta, ez diozu ikusten txapea jarrita dauken, no ez? Belarri gorri balima dauzke, bai. Honi bezala txiki gehan antzako, barra altu hoitan, ez da ikusten, txikatola inbarra daukezuta, ez da erosoa. Neguak hori ez, ze, negun daun hotzakin ez da ekonomikoa. A ber, zenbat txapa behar dien, bat berokin, bestea bufandan, bestea jertxen, bestea igual kamisetan, taberna baten eukentzen ba ezu, o bestela kanbiatzen ibili barra daukezu txapea eta ez da erosoa. Eta udan, ondi gutxigo, ze playa jute zeanen? Bai. A ber, hemen bikinin, o nik behintzat, igual Kadizen adibidez topless itzen dut. Nike bai. Zu bezi. Ordu nu jarri baratzu hemen, ez da, euskitan bero inda, inoke loke biliko. Bueno, eta nik beste duda txiki bate badaukat, Txapa emate horrek ze esan nahi du. Esate bateako, nik kalean gurutzetze banaiz beste batekin, arek txapa baldin badaukat, eta nik bai. Bai. Eta begin, izketan hasi barraldet. Terreko, koño, horren txapa segak, eta, claro. Eta ondo konpontzen naizen bizilauna bada. Honerek koñatu bada, porque Real Madrideko da, eta niko ikin ez ditzite. A ber, baina nik ulertu etenan arabera, etzare obligauta txapa bat daukenakin itzitea. Bakarrik da jakin dezazun txapa damaikinak, euskaraz badakila edo euskaraz entzuteko gai dala. Claro, lenguan lodosan ze pasaz itxegun. Antzerkia junginan, dango teknikoakin, ponme este mikrofono aquí, el otro ahí, ponme 2 focos, eta zea, 3 ordu zaitu ginen, aregin izketan, aldin gendunen, eskerrik asko. Berriz ere, elkartuko gara. Euskaldunezan. Euskaldunezan. Eta belarrik gorrizpinta dut izan balitio. Jakingo zendun. Claro, jakingo nunik eta asiratik euskera zingu nion. Nahi behin gertatu zitzaiten kalean nindoan, eta ume batzuk ikusi nituen jolasen nahi ziela. Erderaz izketan. Nik gerturatu nintzen da esan nion, umeak, favorez, euskera zein. Eta erantzun zidaten, ezu barkatu, gurasoetara jolasten ari gea, Petxa. Ulertu zue, ez? A ber, haiek, karo, imitazioz jolasten duen, orduan, esaten duen, eak etxen aitutakoa, eak errepikatu iten duen, ulertu aldezu? Ulertu deu. Ez que nik seitxun aurreneko narrapa honun, ematio ez ez, baina batzutan bizkorra nahi. Txistia bada, las rubias no somos, bueno, erderazta, eta ez teo kontatuko. Beste ere bada, tu como Jacobo con Tomás Grande, oire erderazta, eta ez teo kontatuko. Oso ondo, bueno, hoxe bakarri zan, aizu barkatu, eskerrik asko, Aizu, luzatzen egia, bakarriko isen belarri gorrien proposamen hoi, bale? Oso ondo izea, oso ondo, salada, freska, oso ondo. Gero arte, aio. Vale, ya está. Bueno, espero dezagun etenaldi gehiago ez izatea. Esaten ari gintzen, edo esan nahi nuen, esaten ari gintzen, Euskaraldiaren inguruan ari garela izketan, baina ez gatozela hutsetik. Hemen bildu zareten erakundetako eta euskalgintzako ordezkariek inork baino hobeto dakizue, zenbateko aleginak egin diren alorrez alor euskarak hiztunak, erabilera eremuak eta funtzioak irabaz ditzan. Irakaskuntza arautuan, helduen euskalduntze alfabetatzean, unibertsitatean, administrazioan, lan munduan, osasungintzan, justizian, kulturgintzan, hedabideetan eta teknologia berrietan, herrietan, pertsona eta erakunde asko aritu dira eta ari dira lanean euskarari etorkizun duina ziurtatzeko asmotan. Eta bilakaera horretan, hobekuntza kuantitatiboekin batera, jauzi kualitatiboak ere eman behar dira sektore eta erakunde askotan. Eta horrelako zerbait gertatu da zuzen ere Euskaraldiarekin. Jakin dezagun, ekimen hau nondik datorren, nola sortu zen ideia, zer nolako bizipenak izan dituzten berau garatu duten herritarrek, eragileek eta erakunde sustatzaileek, eta zer adierazi nahi diguten, jada prestaketa lanetan ari direnek. Esan genezake Euskaraldiaren historia euskararekin batera hasi zela, duela milaka urte. Edo Jalgiadi plazara esan da Beñat Etxebarek euskarazko lehen liburua idatzi zuenean. Edo frankismoaren gau ilunean, leheneki, aizue, ohartzen altzarete atzera begiratuz gero zenbat aitzindari argenitzaken abia puntu gisa? Historia hau hasteko ordea, ez dugu horren atzera egingo. 2015 itzuliko gara. Donostiako egiara.
Egian ikusten genuen euskeraz bizitzeko gogo berezi bat zegoela eta galdunentzako ekimen bat edo antolatu behar genuela. Ospakizunak pixkat alde batera utzi eta pausu kualitatibo bat emanez. Gure helburua egiako euskaldunak aktibatzea izan zen, zuzeneko harremanak izan dira oinarrian izan ditugunak, eta esperientzia batean parte hartzeko gonbidapena egin genien. Euskaldunak behintzat beti pentsatzen dugu mugak edo ditugula, eta kasu honetan aukerak topatu ditugu, euskera non erabili dezakegun eta maizago erabiltzeko. Euskera ez dakitenen komunitate hori ez genuen landu, baina ekimenean zehar konturatu ginen oso harrera ona izan zutela eta parte hartzeko gogo hori adierazi ziguten. Egiatarrak oso pozik gaude kontu guzti honek izan duen ibilbideangatik. Egian sortutako mugimendua zabaltzen hasi zen. Astigarraga, Añorga, Hernani, baina ez bakarrik eremu euskaldunetara. Baita euskaldunen presentzia apalagoa duten herrietara ere. Adibidez, Agurainera eta Arrigorriagara. Nork esan behar zuen duela urte batzuk hau posible izango zenik, ezta? Eta gero adibidez amarekin ordudanik euskeraz egiten dut. Duela 2 urte hasi zen euskara ikasten eta ekimenari esker erabat galdu du lotxa. Nik aldaketa nabarmenak egin ditut, nabarienak komertzio eta tabernetan egin dudana, non izinen lehenengo hitza beti egiten dudan euskaraz, eta beraien partetik, langileen partetik jaso dute nabaritut euskaraz gehiago egiten ligatela. Oso esperientzia polita izan zen. Ikaslek eukizuten kriston ilusioa, jakiteko zertaz joan. Hasikeran erabilera nahiko zabala izan zen, jende pilo batek erabiltzen zuen berba egiteko txapa edo entzuteko txapa. Eta egia esan, euskalduna garen ontzat asko errestu gintuen horrek. Eta bapatean, bidean, armairu bat agertu zen. Eta armairutik jendea ateratzen hasi zen. Eta baita ordura arte ezagutzen ez genituen ahobiziak eta belarri prestak ere. Konta iguzue. Hasieratik genekien udalak, herriko euskalgintzak eta herritarrak elkarrekin gauzatuko genuela egitasmo hau. Udal barruan ere alderdi politiko guztiek egin genuen bat egitasmoarekin. Eta herrian, alik eta herritar gehienengana hurbiltzeko bidea jarri genituen. Hauxe izan zan bidea, hizkuntza konplexuak armairu barruan utzi eta norbera armairutik irtetea, hitz egiteko gaitasuna zuenak ahobizi eta ulertzeko gaitasuna zuenak belarri prest. Hori bai, armairutik ateratzea, egun argiz, lagunduta, herriko plazan eta festa giro erakargarrian. Ikerketa frogatu digu gainera, hizkuntza ohiturak astintzeko balio izan duela. Horregatik, lasartar bezala, eta hezkuntz politikarako sailburu ordezako ordezkari bezala, gure nahia egitasmo hau Euskal Herri osoan zabaltzea da. Ari da zabaltzen bai, eta herrietan sekulako saltza ari da sortzen euskaraldiaren inguruan. Eta orain arte euskara sortu dituen binomioak, hau da, euskara azterketak, euskara lana, guzti hori apurtu edo beste baztertu nahi dugu, eta denok elkarrekin ahobizi edo belarri prestarenak egingo dugu. Bihotzgo oso rola sortu dugu. Rol horrekin identifikatu nahi dugu euskera oso gutxi edo ez dakien jendea, baina maite dute euskera eta bere inguruan nahi dute erraztea erabiltzea. Euskararen alde egotetik, euskararen alde egitera pasatzea erabaki dugu elgobartarrok. Euskaraz jakin eta ulertzen dutenekin, gure hizkuntzan jardutea. Euskaraz egiteko gogoa 4 haizeetara zabaltzen ari da. Hizkuntza portaerak aldatzeko gonbidapena hortxe dugu. Izan gaitezen denok, ahobizi edo belarri prest. Euskaraldia dator. Bideoan ikusi dugun kemen eta ilusio hori 4 haizeetara ari da zabaltzen. Erakunde, talde eta herritar ugari ari da jada lanean, Euskal Herria ahobiziz eta belarri prestez bete dadin. Urte oso bat dugu aurretik, euskaraldia prestatzeko eta sustraitzeko. Datorren urteko abenduaren 3, indarberriturik eta hiztun aktiboen multzoa handiturik iritziki nahi dugu. Praka bete lan dugu, baina baita patrika bete motivazio eta ilusio ere. Ahalegin honetan denok gara beharrezko, elkar hartuta urrutiago eta hobeto helduko garelako. Elkarlana nahi eta behar dugu, elkarrekiko onarpenean eta errespetuan, erabileraren aktibazio praktikoan oinarrituriko elkarlana. Eta ahalegin horretan ardura eta garrantzi handia dute gure erakunde nagusiek. Horregatik, Euskararen egunaren ekitaldi ofizialaren azken hitzak,
Inigo Urkullu lehendakariak eskainiko dizkigu. Egun hon eta eskerrik asko, igande goiz batean ere Euskararen aldeko ekitaldi hau konpartitzeagatik. Zirarragagarria da Gasteizko Europa jauregi honetan elkartu gaituen ilusio hau konpartitzea. Ilusioa iraganari begiratzen diogunean. Azken hamarkadatoko aldaketa nabarmentzekoa izan da. Badira, 78 urte Euskararen nazioarteko eguna lehen aldiz ospatu zenetik Eusko ikaskuntzaren ekimenez. Harrezkeroztik, zeharo aldatu da Euskararen egoera, batipat, azken 3 hamarkadotan. Epe horretan, 223.000 hiztun gehitu ditugu. Ondorioz, Euskaraz egiten dutenen profila gaztetu eginda. Sekulako aldaketa bizi izan dugu. Gure hizkuntza zaharrak egokitzen asmatu du. Askoren artean egindako ahaleginagatik, auzolanean aritzeagatik, esan dezakegu gure hizkuntza 21. mendearen atarira sendo eta osasuntzu heldu dela. Ilusioa sentitzen dugu iraganari begiratzean, baita orainari begiratzean ere. Euskararen ezagutza biderkatzea lortu dugu, erakundeen lanari esker, euskalgintzaren lanari esker, eta batez ere hiritarren atxikimenduari esker. Horrekin batera, euskararekiko jarrerak inoiz baino positiboagoak dira. Euskarak prestigioa irabazi du. Euskal gizartearen gehiengo handi eta zabal bat euskararen etorkizuna bermatzearen alde dago. Gure hizkuntza zaharrak gizartearen babesa irabazi du. Ilusioa etorkizunari begiratzen diogunean ere. Testu inguru berri batera ekarri dugu gure hizkuntza. Errealitate berri honetan erronka berriak daude. Badakigu, globalizazio eta uniformizazio garai hauetan haizea ez dugula beti lagun izango, eta olatu guztiak ez direla aldekoak izango. Horregatik, traineru honenetan legez, elkarrekin egin beharko dugu arraun, sinkronizatuta, batera. Aurrera egin nahi badugu, batzuetan korrontearen kontra ere jardun beharko dugu. Inoiz izan ditugun baldintzarik onenak ditugu denok aldi berean arraun egiteko. Horren adibiderik onena da Euskaraldia, gaur denon ahotan egon den proiektua. Euskaraz hitz egin edo ulertzeko gai diren herritarrak izan dira ekimen horren protagonistak. Horretan ere, auzolana beharrezkoa izan da eta izaten jarraituko du. Hizkuntza ohiturak aldatu egin behar ditugu, inertziak apurtu, euskarazko hizkuntza erabilera bultzatzeko. Ezberdinen arteko lana egin behar dugu, euskararen oraina eta etorkizuna irabazteko. Urte asko baditu ere, gure hizkuntza zaharrak gazte itxura dauka gaur egun. Gazterik grinatzuenak bezala, etorkizunari gogo bizi zeltzeko prest dago. Gure hizkuntza zaharra gaztea da. Ospatu dezagun euskararen egunean, euskaraldian eta urte bakoitzeko 365 egunetan. Eskerrik asko. Mila esker, lehendakari jauna. Eta honezkero amaitutzat emango dugu gaurko ekitaldia. Ondoren elkarrekin konpartitzeko eta berriketan aritzeko mokadutxo bat hartu izango dugu, Green aretoan, atera eta eskumatara dagoen gelan. Eta ondo hasitakoa ondo bukatzeko Carlos Subijana laukotearen musika izango dugu bidelagun. Eta besterik gabe, mila esker, gaurkoan bertaratu izanagatik, egun onona izan dezazuela eta esan bezala, izan gaitezen denok, aho bizi eta belarri prest. Euskaraldi ona guztioi. Ematen duena baino errazagoa da. Nik ahoa bizi euskaraz egingo dut, bale. Nik belarriak prest.
Probatuko dugu Euskal Herria osoan?